dituzte. HTren aurkako mugimendua alde batera utzia eta interes ekonomiko eta politikoa gailendu dira berriro ere. Informazio gune honetatik gaur ere HTren obra gelditzea eskatzen dugu. Goierriko HT gelditu elkarlanetik gogo salatu nahi dugu Gasteizko legebiltzarrean eztabaidatu eta onartu den PSEk aurkeztu zuen HTren inguruko legez besteko proposamena. Proposamen honekin PSEk HTren aurkako mugimendu sendo eta zabala kriminalizatu egin du legebiltzarrean, Jaurlaritzaren babesa lortua. HTren aurkako mugimendua zabala bezain anitza osatzen dugu. Herri mugimendu indartsua bultzatu behar dugu atzera bueltarik gabeko ondorioak ekar ditzakeen proiektua gelditzeko. Erakundeen prepotentziari erantzun sendoa eman behar diegu. Demokraziarentzat hain osasungarriak diren herri galdeketak goraipatuz. Gaur ateak zabaltzen dituen HTri buruzko informazio guneak jendeari informazioa gerturatu nahi dio. Pentsamenduaren bidez, eztabaidaren bidez, kontzientziazioaren bidez, iritzi kritiko bat osatzeko abiadura handiaren auzian Euskal Herrian. Eta besterik gabe, espero dugu datozen hilabetetan hementxe izatea, jende asko gerturatzea eta dadun artean abiadura handiko trena gelditzea.